Izan bedi, espinik gabeko S berdin 0, bi bosoi berdinez osaturiko sistema, beraz, bi partikula horiek bosoiak dira, ez daukate espina nuloa da, eta hementxe esaten du, goratzen du, nola, hori bai kontutan hartu behar dugula, bosoiak direla, hau da, beraz, egoera osoaren uin funtzioa simetrikoa izan behar du. Beraz, nolabait badago espinen eragina naiz eta partikula bakoitzak espinik izan, bai? Sistema hori dimentsio bakarreko potentzial putzu infinitu batean kokatuta dago, potentzial putzua den zabalera L dugu. Hau da, daukagu beraz, bi partikula horiek daude putzu potentzial osein infinitu batean. Bueno, jarriko dugu jatorria eskerraldean, honen zabalera L dugu, hemen infinitua da, beraz, uin funtzioa hortxe 0 izan behar da, eta 0 indiferentea izango dugu alako potentzia putzuaren barruan. Eta gainera, ezagutzen ditugu nolakoak diren uin funtzioak. Uin funtzioak n zenbaki kuantikoarekin daude erlazionatuta, n da dagokion zenbaki kuantikoa, bi zati L-ren erroa, normalizazio konstantea, eta jatorria eskerrean egonda, beradierazpena errazagoa dugu nolabait, sinu n pi x zati L dugu. Oda, partikula bakoitzena. Eta honi dagokion partikula bakoitzen energia mailen, beraz, energia mailen adierazpena ondorengoa dugu. H barra karratu, pi karratu, n karratu, zati bi m L karratu. Hau da, potentzial putzu infinituari buruan eduki behar duguna honekin jolasteko. Bueno, esaten digute nola bi bosoien arteko elkarrekintzarik ez dagoela emanik, beraz nolabait independenteak direla kontutan hartzen badugu, lor bitez oinarrizko egoera eta lehen bi egoera kitzikatuak. Hau da, oinarrizko egoera alde bat eta lehenengo bi egoera kitzikatuak atera behar dira. Lor bitez alaber egoera horiei dagozkien energiak. Adieraziko ditugu, bai oinarrizko egoerari eta lehenengo bi egoera kitzikatu dagozkien uin funtzioak eta baita energiak. Hori lehenengo, beraz, lehenengo atala aztertuko dugu. Bueno, beraz, hasiko gara horrekin eta lehenengo eta behin, atal horrekin, joango gara, eta adieraziko dugu lehenengo eta behin, zein da oinarrizko egoera. Orduan, hementxe daukagu energia mailak, energia mailen adierazpena hau etxek ditugu, zenbait N handia hau izan, orduan tartea zabalagoa egiten da, eta hau da partikula individualen energia mailak izango lirateke, non hementxe N berdin bati dagokion energia maila izango litzateke, N berdin biri dagokiona, N berdin iruri dagokiona, eta bar. Eta oinarrizko egoeran, bi partikulak bosoiak izan da orduan Pauliren esklutsio printzipioa ez betetzen, eta hori dela eta orduan bi partikulak lehenengo maila horretan, oinarrizko maila horretan izango genituzken. Eta, hau dela eta, sistema horri dagokion uin funtzioa lako bat zenbaki kuantikoen bidez adieraz genezake, non lehenengoa izango litzateke n bat partikularekin lotutako zenbaki kuantikoa, eta bigarrena n bi edo bi partikularekin lotutako zenbaki kuantikoa izango genukeen. Eta egoera honekin adierazi nahi dugun uin funtzioa, halako partikula bakoitzen uin funtzioa adierazita, holakoa izango genukeen. Bi zati L, erro bi zati L bider erro bi zati L dugulako, eta sinu pi x bat zati L sinu pi x bi zati L dugu. Beraz, uin funtzio hau ez dugu simetrizatu behar, ze beraz ja simetrikoa dugulako. Beraz, hau da, oinarrizko egoerari dagokion energia, eta hortaz gain baita eman beharko dugu zein den egoera horri dagokion energia. Energia dugu, olako n berdin bat izan da, izango litzateke partikula bati dagokion energia, eta maila honetan bi partikula ditugunez, orduan bider bi izango genukeen, beraz, h barra karratu, pi karratu, zati m L karratu. Beraz, hau da oinarrizko egoerari dagokion energia. Goaz oraintxe lehenengo egoera kitzikatu aztertzera. Lehenengo hau izango genuke
B. Bigarrenean, B atalean edo B atala, ez dugu dituko, zeta dauko bestea B atala. Lehenengo egoera kitzikatuai, berriro egingo dugu hementxe daukagun diagrama, hau ditugu energia mailak, lehenengo egoera kitzikatuan partikula bat izango dugu N berdin bat mailan, eta bestea N berdin bi mailan izango dugu. Beraz, egoera horri dagokion uin funtzioa bat azpindizearekin zehaztuko dugu, eta kasu honetan daukaguna ondorengoa dugu. Basati erro bi, hementxe kontutan hartu behar dugu, simetrizatu behar dugula, orduan gerta daiteke bat partikula bat egoeran egotea eta bi partikula bi egoeran egotea, edo aldrebes. Bat partikula bi egoeran egotea eta bi partikula bat egoeran egotea. Beraz, era honetan lortzen duguna da, uin funtzioa simetriko izatea bi partikula trukatzerak orduan. Eta honekin adierazi nahi duguna, hause dugu. Bat, zati, errobi, berriro, honen ordez jartzen badugu, dagozkien uin funtzioak, hau zeu normalizazio konstanteak, eta honekin batera daukagu sinu pi x bat zati L, sinu bi pi x bi zati L, alde batetik, erre bestaletik sinu bi pi x bat zati L, bider sinu pi x bi zati L. Beraz, hause dugu alde batetik uin funtzioa eta lehenengo egoera kitzikatuari dagokion energia daukagu partikula bat N berdin batean, beste bi partikula N berdin bian, eta bien batura egin bat dugu. Ateratzen den adierazpena hause dugu. Bost biren, H barra karratu, bi karratu, zati M L karratu. Bueno, beraz, hause dugu bigarren puntua, hau dugu lehena, eta oraintxe aztertu behar duguna da, bigarren egoera kitzikatua. Eta izango dugu hementxe hurrengo puntua. Horretarako ere, jarriko dugu berriro hementxe energia mailak, eta hurrengo egoera, zera dugu, bi partikulak, N berdin bi egoeran izango ditugu, eta kasu honetan daukagun bigarren egoera kitzikatuari dagokion uin funtzioa ondorengoa dugu. Kasu honetan ez dugu simetrizatu behar, ze berez, ja simetrikoa geratzen zaigulako, bi partikulak egoera berdinean daudelako, eta honekin, adierazten nahi dugun egoera, hause dugu, bi zati L, sinu bi pi x bat zati L, sinu bi pi x bi zati L. Hau da, egoeraren aldetik eta bestaldetik egoerari dagokion energia, berriro kontutan hartu behar dugu, bi partikulak N berdin bi mailan daudela, beraz bi partikula hori dagozkien energiak batu egin behar ditugu, eta era horretan lortzen duguna da, lau, H barra karratu, pi karratu, zati M L karratu. Bueno, beraz, lortu dugu, lehenengo A atalari dagokione adierazpena, eta oraintxe joango gara, eta hurrengo atala da aztertu behar duguna. Goaz irakurtzera bigarren atala honek eskatzen diguna, da demagun bi bosoien arteko elkarrekintza honakoa dela. Beraz, badugu kasu honetan, elkarrekintza bat, bi bosoien artean, lor bedi lehen ordeneko perturbazioen teoria erabiliz, oinarrizko egoerako energia. Bueno, ordan, zer ordeneko perturbazio teoria da A atalean egin duguna, eta hori egiterakoan lortu dugun energia hause dugu. Eta kasu honetan eskatzen digutena da kalkulatzea lehenengo ordeneko perturbazio teoria egoera honi dagokione energiaren aldaketa. Eta energia izango dugu lehenengo ordeneko perturbazio teoria egiterakoan, lehenengo ordeneko oinarrizko egoera honi dagokion lehenengo ordeneko perturbazio teoria aplikatzerakoan da 0 gehi delta E izango litzateke. Non delta E hori da berdin, oinarrizko egoerari dagokion uin funtzioa, omegaren batez bestekoa, eta batez besteko hori kalkulatuta psi 0-ren gainean. Psi 0 hori dugun oinarrizko egoera hori dagokion uin funtzioa. Beraz,
Hementxe, kalkulatu behar duguna da, azken finean, delta E hori kalkulatzeko, azken finean hori da, guri eskatzen digutena nolabait, delta E hori kalkulatzea, eta horretarako kalkulatu behar duguna da, hementxe daukagun biderkaketa. Eta izatez, omega hori sartzen den, omega horretan sartzen den adierazpena, Diraken delta bat izan da, kontutan hartu behar dugu, aztertzen badugu, hementxe agertzen diren konstanteak, Diraken deltak baditu unitateak, basati L da. Orduan, hementxe agertzen den L bider V0 agertzerakoan, Diraken delta unitate basati L izan da, V0-ren unitateak, berez adierazten den bezala, energiaren unitateak dira. Interesantea da, agertzen diren konstante horiek dituen unitateak aztertzea. Gero, ateratzen zaigun emaitza, nolabait emaitzaren adierazpena, ikusteko dimentsionalki edo ondo dagoen. Bueno, orduan, hau da kalkulatu behar dugun integrala, integral hori kalkulatzea ez da horren zaila izango, kontutan hartzen badugu Diraken delta izan da, ze Diraken delta daukagunean, gero, integrala kalkulatzea ez da izango ematen duen bezain zaila behintzat. Bueno, orduan, goaz integral hori kalkulatzera. Horretarako, beraz, hementxe daukagun helburua, kalkulatu behar dugun integrala delta hori, esan dugun bezala, delta hori. Kalkulatzeko, oinarrizko egoerari dagokion energian aldaketa lehenengo ordeneko perturbazio teoria aplikatzerakoan hauxe dugu. Hori da, kalkulatu behar duguna. Bueno, honi jartzen badigu, zein den honi dagokion adierazpena, eta horretarako egin beharko duguna da, honek duen integralen adierazpena. Eta horretarako psi0-ren adierazpenekin ordezkatu beharko dugu. Beraz, hauxe dugu, minus L, V0, bi zati L karratu, integralak, bi aldagai ditugun ez, orduan bi dimentsioko integralak izango ditugu, zerotik L-era, zeuputzua zerotik L-era izan dugulako, sinu karratu, kontu zaurmitza gertzen bi hori, ez da bi, baizik eta sinu karratu, pi x bat zati L, bider sinu karratu pi x bi zati L, delta x bat minus x bi, diferentzial x bat, diferentzial x bi. Lehenengo, integral hau egiterakoan, Diraken delta bat izan da, behingo dugu x birekiko integrala. Eta Diraken delta x bat minus x bi izan da, x birekiko integrala egiterakoan, geratuko zaigun integrala da, x biren ordez x bat izan da. X bat, beraz, x bi, x batekin ordezkatu egin behar dugu, x birekiko integrala egiterakoan, hementxe delta x bi, x bat ekin minus x bi agertzen zaigulako. Bueno, orduan, x birekiko integrala egin eta gero geratzen zaigun adierazpena, uste dugu, oraindik geratzen zaigu x batekiko integrala egiteko, beraz, sinu berlau, pi x bat zati L, diferentzial x bat. Hori da geratzen zaigun integrala. Beraz, sinu berlauren integrala geratzen zaigu, eta horretarako, goratzen baduzu, aplikatzen den ohiko estrategia da sinu karratu, angelu bikoitzaren kosinuarekin ordezkatzea. Eta sinu karratu dugu bat minus kosinu bi pi x bat zati L, guzti hori zati bi. Hau dugu sinu karratu. Hementxe sinu berlau dugunez, egin behar duguna da hau berbi. Beraz berriro hau garatu egin behar dugu eta berriro beste kosinu karratu agertzen zaigu eta berriro hori integral hori egiteko estrategia berdina da jarraitu behar duguna. Hori egiten badugu, ateratzen zaigun adierazpena ondorengoa dugu. Da minus hiru biren V0. Eta hoize dugu lehenengo ordeneko perturbazio teoria aplikatzerakoan oinarrizko egoerari dagokion energiaren aldaketa. Eta hori da eskatzen digutena. Ikusten duzuenez, V0-ren proportzional dugu, behintzat dimensionalki badakigu ziur gaude ondo dagoela. Beraz, koherentea dugula.